Lesaka beti presaka esaten honek. Beti, ala diote. Zuek tope lanean ez da? Bueno, aigera niko majo. Etorri David, itxein bardiuta. Bai. Zenbat urte dara mazo hemen lanian? Ba, guain urria zazpilan nire maztik hartu zula inintu 2 urte. Bera hasi zen, bere hiloba batekin, eta gero bakarrikan gelditu zen bapatin, kuratuta gelditu zen, eta jode, eta guain zein bar dugu. Eskerrak familiri eta herriko jende lagunari hori dena, bakarren baten beste esku bat botatzen hasi zion, eta ni obran abinen lanin, nagusikin solasto, urte bateko eszedentzia, eta gerozti berekin hemen dago. Eta herriko jendea gustora dago? Herriko jendia bai. Gustora dago? Harrera oso ona izan dugu. Bai, balkatzen da herriko jendia, nola langileen bat edo bertze, bale, eta gero udan, turista. Turista bai, Kanpoko jendere etortzen da. Frantzesak bertan dagolakoz, alemanak, holandesak, italianok. Aizu, David, eta balda omen horrela pintxo protagonista bat edo? Bai. Niri gustatuko leitzaidak ikustean nola prestatzen zuten pintxori. Bai, joango gaitu. Venga, gozen ba. Hauxe da sukaldea. Hauxe da sukaldia. Erki ba, eta hau? Nire maztia, Yolanda. Eta sukaldaria. Sukaldaria. Egunon, Yolanda, hauxe da el pintxo estrella. Bai, hauxe da. Siko gara, zera, alkatxopaia egosia da lehen hoztikan. Bai. Eta gaztare, hauntza gaztarekin betetzen da. Eta gero inen du, irina eta roltzikin rebozatu. Bai. Eta zartaginera. Azkenin erramintariko gena zein da, eskua. Edo zein lanetan ibiltzeko eskuri bazalkorik gan ez da, naturalki. Ikatzaparra erratuk, Txikixema da. Orain, olioetara. Venga, oso ongi. Venga, Yolanda. Txur, Oso ongi. Venga. Poliki. Itxura erra da, honek, David. Aurreskua dantzatuko nik ez. Zio, ona, Yolanda, ona! Goxo-goxoa eta xamurra, Goxo-goxoa, xamurra, suabe-suabean. Ea lesakako jendek zer esaten duen, ea gustoko duen bai ala ez. Aio, gero arte! Aio, gero arte! Zantzonea jatetxeak lortu du nire kalitatezko seilua. Zantzoneako pintxo zoragarria! Alkatxofa! Egunon! Probatu nahi alduk alkatxofa! Urko ikusten alduka. Baduzu gogoa pixka probatzeko begira zer dena. I altura honekin janek imardu kolakau bakarrestik balila. Galdera batea egiala gezurra den. Igual urko kasmatuko du. Hortxe galdera. Alkatxofa hitza arabiatik dator alkaxuf, parreiten duk, arantza makila bezala itzultzen dena. Egila ala gezurra da. Alkaxuf. Tita batean. Lesakan ongi bizizate, Lozio, gel eta kremak sortzeko erabilgarria da. Baiet esango nuke. Ongi pentsatu. Ike ematen alitu kremak. After Sun, eguzki ondoren, Nivea, Leftou, Viven Plak. Egia data. Gutxinez bitik bat asmatzen mazu. Oso ondo, asmatu dugu bat urko. Urko asmatu du. Egunon! Mira, que suerte, ireki lehioa. Bon dia. Bon dia, katalanak dira, ze ongi. Alkatxofak Euskal Herrian du jatorria. Egia la gezurra da. La opinión meva es que sí. Berak esaten du gezurra dela, eta bere emaztek egila dela. Brasileko horrela zango da, ez da posible emango izateak. Gezurra da. Izmintaur, Afrikako iparraldean, kuidao, oso ongi. Alkatxofak ajearen edo resakaren sintomak murrizten ditu. Egia la gezurra da. Egia. Oxforden ikerketak egin dituzte eta esan dute gezurra dela. Jagoiko matia, Oxford! Ahi asmatzen duzun gutxinez, beste osagaia bat edo bi. Porrua eta urdaiazpikoa dola. Porrua etzeok, gizona hortzen dota gustora da bila. Queso de cabra? Bai, oso ongi. Mejillona igual. Gamba da, zerbait gehiago harrapatzen aldio. Baikona da. Oidek, bacon, nire laguna batek esaten du bacon. Ona, aitzona da. Gustokoa? Aio artista, mila esker. Irekin jango nuk. Bega, tira! Bai aldaka bozinako txonek. Badaka, que maravilla.